nondi zatozte? Iruñetik. Jauna, ziturki, lasteasuko mate bait. Donostik, Oiartzundik, Nafarroatik. Saltetik. Elgoibartik. Durangotik. Ikusi eta entzun dituzuen guzti horietaz gain beste hainbat gauza ditugu erakusteko bai Pirineotako festa handia, turra, munduko lasterketa handiena eta hoien artean milaka eta milaka euskaldun. Toki hartu, presta zaitezte, hasi egin behar dugu, lasterketa gainean dugu eta. Pirineotara goaz, turra ikustera, edo hobeto esan da, turraz disfrutatzera. Milaka eta milaka euskaldun bezala segun hauetan, mendiz zoragarri hoiek izango dira gure babesleku. Lemonji eski estazioa da gure jomuga. Turmalet handiaren magalean hartuko dugu ostatu. Zale asko eta asko bertan dira jada. Famili, kuadrilla, bikote, autos, furgonetaz, karabanaz, bakoitzak bere erara antolatzen du bizpahiru eguneko irteera hau. Batzuekin hitzordua egina dugu, eta horixe da hain zuzen ere erakutsi nahi dizueguna. Euskal zalegoak nola bizi duen urteroko hitzordu hau. Pirineoak ikurrinez eta euskaraz margotzen duen lasterketa handia. Turra alegia. Txirrindularitza baino, zerbait gehiago. Bueno, ikusentzuleok, ailegatu gera, oraintxe bertan ikusiko duzuen bezalaxe Turmalet handiaren magalean gaude. Malda, erraldo joiek igoko dituzte biharkoan turreko parte hartzaile guztiek. Eta hemen, bizkanaka Lamonji inguru honetan, giroa berotzen hasi da, oraintxe erakutsiko dizuegu, ehundaka euskaldun ikusi ditugu jada. Eta hementxe, Lemonjin arratzalde honetan lagun batzuk zain ditut. Kaixo, kuadrilla, arratzalde hon. Bueno, nik ezer esan aurretik, zuek azaldu ondo, eta ganoraz, nondik zatozten nik ez dut nahi, hemen tirabirari sortu eta. Bueno, nina amotarra. Amotarra, amorotokua. Amorotokua, bai. Eta hauen nungoa dira, zuk aurkezu. Hau da, Berarukoa Ramon, hori, Angel Markinakoa. Hasi gea, ikuste alduzue, bez? Ez eske. Xemengua, horregatik ez nuen nahi izan nungoa zineten. Nungoa da, Xemengua. Xemengua. Hau, Roberto Gernikarra. Roberto Gernikarra. Da Joseba Natxitxukua. Joseba Natxitxukua. Etzen erraza, hobe beraiek esan da horrela hobeto. Ze plan duzue hemen? Ondo ikuste zaituzte. Bueno, gu betiko bezala gatoz urtero Euskadi animatzen. Da, bueno, ikusten dugu ongo urtien, neiko txartoa bile Euskadi, hori etxik, baja asko etxik. Baina, bueno, gure animoa hor dagoz, Izagirre eta horreri laguntzen baia, eta patxo matia bazten badut, bueno, hori da gure ilusioa eta urtero bezala mengaz animatzen. Urtero etortzen zarete orduan, zuk ezaiazu Joseba, noiz etorri zarete, noiz arte, zer ikusteko asmoakin? Gaur arratzaldien heldu gara, da eguen arratzaldera arte amintxe gongo gara. Dana etapa bat ikusiko gut, ikusi apurtxu bete bertoko ambientie eta ondo, egune bedarra dau, da posik. Hau da, gu enpresa bateko gara bostok, da, urtero bezala izin dugu, honek bi eguna, urtego barruan, posgarri bat moduan. Egun oso hona pasatu hemen, gustora beti hemen mendizan, da, hori da gure ilusioa. Eta enpresan zein gelditu da? Bueno, handago ze gure lagunak, oso langileek eta esfortzu handia egiten dabe, honako egunetan gu hona tortzeko. Zuek libratzeko? Hori da. Bueno, bat hobeste zutan, ipinikoa, Bai, segura, baina, bueno. Mendian ibiltzeko aprobetxatzen zuen, bizikletan ibiltzeko, hitz egiteko, lasa egoteko, parranda egiteko. Bueno, parranda askorik ez da bitzen, Ez da bitzen parranda askorik. Etxen du bakarrik hemen iulo bueltain, iulo kaina hartu eta bueno. Eta nahiko. Nahiko. Zu lehen Euskaltel Euskadi aipatu duzu, zutan ere artean,
euro bat jokatu dut Euskaltel Euskadiko txirrindulari batek biharko etapa irabaziko duela. Badakizu zenbat ordainduko didaten irabazingo duta. 80 euro. Gorka Izagirrek irabazten baldin badu, euro bat jokatuko du, laizzer ikusiko duzu papeltxoa. Bai. 80 euro ez da apustu makala, ez da? Oso na. Bueno, irabazten baldin badu itzordua hementxe bertan egingo dugu. Hori da. Zerbezak garagardoak nire kontura bihar. Eskerrik asko, bale, ba, hemen, Bueno, eta hemen, Laskau da taundik itoretako bi bikote, aurkitza ditugu, arratsaldeon zen moduz. Ondo. Egualdi ona daukeu, eta giro ona, zertako nahi dugu gehiago. Ni zuekin eseiko naiz, Zer moduz, ondo, kaixo kuadrilla, Lauroi, zesteate, bi bikote. Bai. Zein da, zenarra? Zenarra ura, parekoa. Hori zure zenarra. Era nola egiten duen naturak bikoteak, Bata hausarta hitz egiteko, beste hausarta, lotzati eta lotzati batekin. Zein da plana, konta jazu? Bueno, hemen gara akanpauta, eta bihar goizen goiz jeki eta gora. Gora, oinez. Bai, oinez. Toki hartzera. Bai, asmo horrekin mintzet. Urtero etortze zeate? Bueno, azkeneko 5. urtea badu bintzet, hilaran gatu zela. Bai, hemen Euskaldun pilo bat juntatzen gea, eta nahiko giro bolitxe sortzen dut, eta horrek asko balio du. Oain honek hitz egin dit, orokorrean, oain intimidadiak. Nola zaudete akanpauta, nola inberdezuelo, ze konta jazu gauza horiek? Gu daukeu furgoneta bat preparautakoa eta eak denda baten inbar dutelo. Ez da txarra. Igual kambio ingo deu, Bueno. Guk sosketa indeu, kamarak eta biok. Bai. Bai, da bagizun hori egokitu zaion sofa, edo egiten diren sofa horiek, neri egokitu zaion. Ez dakit zein ditenare sosketa egiterako garaian. Igual agertzen naiz furgoneta, trampa indiz seguru. Seguro baiet. La plana zer duzu, esan dit bihar area kajun, 5 kilometro goraino, ez da? Bai. Beste urtetan io izan geha, eta, bueno, lasai hartuta, bai janarikin, giro politxe sortzea, eta neoten geha, txirrindulari pasatu arten. Zein animatu behar duzu? Gorka Izagirre. Gaur, zuek jarraitu zaioa adi ikusten, zeren oheratu aurretik erakutziko dizuet ziurtagiri edo papertxo hori, Gorka Izagirren aldea postu indet. Bai, ze ondo, guk ere bai. Kontaia ze aurkitze duzue zuek hemen urtero etortzeko horla giro jatorra, toki aparta da? Dena, paisaia, dena, eske merezido, eozer gauzakatio, hola eoteatik, eozer gauzakatio. Janari ere kartzen deu, erari ere bai. Janaria, bi aldiz aipatu janaria, eta atea ingo dira, hemen azpikaldean dut eta azpikaldean geldik ezin ona. A ber, hau zer da, hau, laguntzeko, jogurre zer gehiago, hemen, Pastela. Bueno, biharko gozarie. Bai, biharko gozarie. Horrela, tratatzen baldin baia zuen, laizzer aldatu geni sofakama hau bihar gozaltzeko, Gukin. Bueno. Ikusiko gara, guk ere asmo berdina duguta, turmaletigo, jeitsi eta igoeran txirrindulariak animatzea. Venga, Gorka Izagirre, haupa Gorka Izagirre. Haupa Taun eta haupa Laskau. Ni Laskaukoa naiz, Laskau jaiotakoa eta han bizi naiz. Begoña, iluntzen ari da eta ailegatuko aldia. Bai, pentsatze baietz. Pentsatzezu baietz, zango duzue, noren zain gaude? Han datozen bi mutiko hoien zain. Bat mutikoa eta bestia mutiko izan dakoa, baina sasoian, ni baino beto. Arratsaldeon bikote, ze moduz? Ondo? Nekauta. Inigo, ze moduz? Ondo. Turmaletigo berri duzu? Bai. Bi aldetatik? Zemat urte duzu, Inigo? 14. Eta beste Jose honezen? 75. Turmaletik jotzeko asmo da, eta denbora egin guzti bilegia, dendare tardatzen dugu montatzen dena, eta inditugu kilometro aldari batetik bestela beste aldetik inditugu. Hori da, sasoia, hori da, non filtzu? Klubaten ibiltzea Donostian, da bai hau infantiletan gurritzez, eta bueno, errepideatean naizun ez diote usten endemendik, eta esan dugu, ibiliko dira pixkat. Non sinatu behar da, zure adinekin sasoia? Lan askoen, geho jubilatur, geho jalanik gabe, eta etxearen golpi jo, Andrea gintzatela dena. Eta ondo bizi, hoxe aukera. Arduratuta zeuden da. Gintzatela. Arduratuta zeuden noiz ailegatuko. Bueno, ja iluntzen aizela, aizu, kontaia zu esperientzia, ze moduz? Ondo, gustora. Gustora? Gogorra, baina. Gogorra baina ondo? Bai. Txiki batek esan dit ziztu bizian zabiltzela. Bai, gustora? Bai. Ez aiazu, ze taldetan aitezean, hain propaganda pixkat, Donosti berri. Donosti berrin. Ez da erraza izaten, garai hauetan gainera. Eskumina eman sotoi, nahi partetik, eskumina soto! Soto jatorralda, edo egurra esko mateu. Ez. Jatorra da. Bai. Bueno, bikote, jun, emaz eta ama gana. Eta eskerrik asko, eta ondo junta biharko eguna ere. Eta hemen aita semeak aurkitu ditugu, Inigo eta Ander, ezta?
Hoxe, Kotxez etortzate, kotxez, biok bakarrik, bilok bakarrik, eta aningo dugulo, kotxian. Kotxean egingo duzuelo biok. Bai, kotxean eta baten gainean. Inigo, turra txirrindularitza baino zerbait gehiago da hemen bizi dena, ezta? Ambientia, eta hemen topatu euskaldun jendia, eta ambientia gaina. Aita semeak zerbait konpartitzeko polita. Bai, amata Bai. beste etxe utzita, Amata Gizonen plana. Amata arreba etxean utzi duzue. Bai, Nola da Amata arreban izena? Carmele eta Elene. Carmel eta Helene. Esan kaixo Carmel eta Helenei. Kaixo. Bueno, guk esaten dugu zinto xamar dabiltzela, momentuz behintzat, Pasia erra eman dute, eta bain goraka, din behar duzu, Lau kilometro gora, Kilometro bai. Beno, Gipuzkoako herri politenetaiko batetik zatozte esan nondik? Askoitxikoak. Askoitxikoak, famili giroan. Bai, azkeneko urtetan relatu batzeko, lagure egin da bizio zuen atorreak, egin da, kanpin egin da hona, eta hori jautera etortzea. Bizi osoko ohitura da turra jarraitzea. Bai, 20 urte inguru, bai, eta... 20 urte inguru biok elgarrekin baita. Ba, ni gutxixo, nik 15 bat. 15 bat. 15 amaixei hau. Txirrindulari Hauke bizio zua, bizio zua. Hau gile eta erdik nazioan, da hori da, 9 urtein 8 aldiz etorriak, eta ambienti hona, eta euskaldunegatik, giro hona hotek, eta... Bai, giro jatorra eta erra. Lasartetik, zigor. Bai, ala da bai, lasartetik bai. Kuadrillakin. Bai, urtero etortze gehonea. Urtero berdintxu baite dugu, goizetan esnatu goiz xamar, geho biztiketan ibiltze geha, eta geho gaurre burruntzik egin dugu, arkumia erre dugu, bertan. Eta eharki, eta bihar paila bakau, eta hoxe, goizian zerbaitin, da geho eharki jarri. Turrakeren Daian, da guztua. Turraren aitzakiarekin euskaldun askok oporre harrak emate ditu inguru hauetan, Nik animatuko nituzke euskaldunak ez txirnularigatik bakarrikan, baizik eta aitzaki bezala, txirnularik hartu aitzaki bezala eta honet hortzea. Eta argi handi hori eguzkia itzaltzen danean, hemen zer egitu duzue baita ere, parrandakin edo parrandatxoarekin segi edo... Ez, guk ja lasai biltzea. Hemen montatuta dakan txiringito hontan zerbeza batzuk ean, lasai egon, lagun artean egon, tertuli pixkatin eta ondo pasa. Ditxosozko krisia izango ote da, edo aurtengoan Lamoia alde honetatik berak egiten dutela txirrindulariek eta ez goraka, baina ez dakiz arrazoirengatik askok eta askok esan digute, gaurkoan behintzat giro gutxi somatzen dela aurreko urteekin alderatuta. Hementxe, lagun hauetanik gelditzen gera hemen Lamoiko kaleetan bakarrik momentuz, oheratzerako ordua, biharkoak ikusiko ditugu. Beno, oheratzerako ordua iritsi zaigu, gaba gainean dugu eta bihar egun gogorra dugu aurretik, biharko plana kontatuko dizuet, papelaren gainean ikusiko dugu hobeto ulertzeko. Ikustazue, biharko etaparen itxura da. Hau turmaleta handia, hemengo giroa erakutziko dizuegu. Momentu honetan, hementxe gaude, Lamonji tropela hemen beraka jaitsiko da, Lamonjin arratzaldan jaso dugun giroa erakutsi dizuegu, baina guk egingo dugu biharkoan gora, turmaleteko gailurrera egoko gara, 2115 metrotara egongo gara, gero kilometro batzuk egingo ditugu beraka, hemengo giroa zuen etxetara eramateko. Etapa gogorrena, etapa polita, etapa segurazki historikoa, biharkoan ere bizial izango duguna, eta historikoa izango da, gizon honek irabazten baldin badu, Gorka Izagirrek. Hortxe duzue guk egiten dugun apostua. Apostua egina dago aldez aurretik, gero irabazten baldin badu, inork ez dezala esan, ez genuela iragarri. Apostu etxeak euro baten truke 80 euro ordaintzeko prest daude, Gorka Izagirrek biharkoan etapa irabazten baldin badu. Papeltxo hori bada ezpada onde gordo beharko dugu, baina orain atzeden hartu behar dugu, bihar oinez egitea. Tokatzen zaigulako, euskaldun askorekin hitz egitea egokituko zaigulako, eta gauza asko dugulako zuei erakusteko. Eta erakutsi nahi dizuedana zera da, ikustazue hau, nire lankideak esaten du ezetz, ez ditela usten, eta lehen basosketa egin dugu taberari egokitu zaio, niri hau egokitu zait. Sofa, ohe itxura hartzen duen, tramankulu deituko nioke, horrentxe ez dakit nik nire lehengo laskao eta ataungo laguna ingana jo eta beraien furgonetan lo egin. Bueno, kontua kontu, hementxe modatu beharko gara, nire adinarekin, bihar izango dira, gerriko minak, eta bezalako kontuak. Eta zu lankide maite hor kamaratzen zaudena, ohea ez didazu usten, gutxienez argia itzale. Bihar arte, Gabon!
Hasi zaigu egun berria, heldu da eguna handia eta nora hemen zein aurkituko, eta nire atzoko laguna, kaixo laguna, ondo inaldezulo. Bai, atzeden hartu duzu, bai, nik ere bai, sofa horren kontua etzen hainbesterainoko, eta indar berrituta gaude gaurkoan ikusiko ditugun guztiak kontatzeko. Txirrindularitza baino zerbait gehiago Turmaleteko maldetan. Zer egin behar duzu, Turmaletigo? Pixkat, zaetu betzat. Animuzo, nondi zatoz? Arabatik, Sigoitiatik. Sigoitiatik? Bai. Urtero etortzea zea turrea? Bai, aldut, abadut bai, zintzat. Bueno, nola ikuste duzu, ez da lehenengo aldi egote duzuna, ondo zigoaz? Bai, ondo, fresko, bai, lasai, mantxo. Mantxo, bueno, hemen, bultzada txiki bat ebango dizut. Venga, haupa Sigoitia, agur! Turmaleteko gailurrera kilometro bat besterik ez da gelditzen eta hemen hitzordu egina dugu Bilbotik etorretako famili batekin. Hemen daude. Kaixo, egunon familia, ze moduz? Egunon, ederto. Iker, ze moduz egun hauek? Egun batzutako etorri zarete, ezta? Bai, barikutik gauza hemen, bariku eguerdian, eta bueno, ederto, lehenengo egunetan pizkato hotza eta euria izan dugu, baina ja ederto. Azken 3 egunotan oso ondo. Barikutik oporraldi edarrak turraren kontura orduan. Bai. Da umeak behar dabe pizkat askatasuna eta hemen dauki behar daben guztia. 8 etorri gara, Madridetik 2 eta gero beste guztiak Bilbokoak. Bueno, eta katalan bat bai dekogu. Katalan bat ere bai. Ikusiko dugu hemen etapa eta gero ja Bilborantza. Eta zer ekarri duzu, hemen ikusten karabanatxo bat, hor denda handi bat. Bai, eta gero denda bila bat jasota dago eta beste denda 2. Zer egin duzu egun hauetan hemen Pirinioetan? Lehenengo egunetan ez dugu gauza asko, zeba egin dugu eguraldi txarra, baina azkenengo 2 egunetan, lehenengo egunean joan ginen Taulen mendira, dagoela hor eta daukala 1300 metro, eta atxo joan ginen Piktumidi mendira. Bueno, eta egon gara mendian oso ondo, paisain polita daukagu, eta ikusi dugu animali berriak eta holandu bai. Txirrindularitza baino zerbait gehiago da turra, ezta? Bai, askoz gehiago, ambientea, hemen dekoguz frantses batzuk eta eurekaz egon gara ederto, gero han aleman batzuk ezagutu doguz bai, eta bueno, azkenean sortzen den giroa da, merezi dauana, turra pasatzen ikustea baino. Guk daramaguz 13 urte nona etorten, 13 urte bai. Da, bueno, azken urte honetan aitak ezin izan dago etorri, baina nire aitak deko 77 urte eta 13 urtetan etorri da. Bengoan azkenengo hau izan ezik, baina beste guztietan, eta baitu, Joakinek dekoz ja ez daki pilo bat urte, eta... Joakin, ze esan du, nola pilo bat urte? Madrilgoa da, euskeraz gitxi egiten dago. Ya llevo 4 vueltas, ¿no? El 4, nosotros 13, pero... Eta 13 urtetan denetarik ikusiko zenuen? Bai, gauza asko ikusi dugu. Zen momentokin gelditzen zara? Asko markatu edo izen zan ez daki zein pikotan, bajatu zan txirrindulari bat bizikletatik, sale bat jipoitzera, bandera gaz bota ebalako lurrera. Orduen hori izan zan atentzinokoa eta beti komentatzen dugun zeo zer. Bueno, familia, eskerrik asko guztioi, da ondo pasa, eta jarraitu horrelako animo eta humore honekin, bale? Ederto, eskerrik asko. Venga, agur, bai. Hemen Turmaleteko aldapa gogorrenetariko honetan, Aitor aurkitu dugu. Aitor, nondi zatozu? Durangotik. Aitor, baina ez aiguzu nola aurkitu zaitugun. Kontau, lehenik eta bain, bizikletaz txirrindu zara igotzen Turmaleta. Bai. Zazoian zaude? Bai. Aurreko egunetan zer igo duzu? Ubizke, da Turmalet. Lehen mailako mendateak. Baina gaurkoan txapelaz ikusi zaitu? Bai. Jantzi txapela. Arroxamar txapelakin, ez da? Bueno. Bero, egiten du, Bai, Sargori. Eta ez hori bakarrik, Aitorrek zeraman hau, nebera. Eta esango zuen, bueno, nebera eta motxila eta jende asko darama, baina zu darama zu, bizkarrean bizikleta gainean. Bai. Zer da lata, kontatu iguzu, Aitor. Gero festa girora hurbiltzeko. Erariekin eta... Eta hor barruan zer dara, orduan? Hor barruan, azteko, bueno, hemen kotxeko biltzek. Hau... Deskantzatzeko? Bai, barruko ez mugitzeko. Gero, hau izetez, esne pote bat da, urez bete eta izotzagaz.
kaio batzuk. Zugaramazu Baskaria, edalia eta dena. Bai, gero zerbezak eta goizien, kotxien. Eta zenbat kilometrotan daramazu hori bizkar gainean? 7 bat edo. Ai ama, aitorzu, ai mutila, eta hau da meritua, Tourmaletik gotzea honekin. Bueno, ba ondo pasa, da ondo bukatu eguna. Bardin. Oantxe lagunduko dizugu martxa hartzen, Sartu dena barrura berriz. Bueno, Jon, zuek kuadrillan zatozte? Bai, kuadrillan, etorri gara, bai. Eta nondi zatozte? Ba, Bilbotik etorri gara, Getxotik, eta ondo, esperientzia pizkat. Aurten da lehenengo aldia? Bai, aurten da lehenengo aldia, eta bueno, gogoekin. Hor ikusten dut, autoa bete xamarra, ez? Bete egin da, laurun gauzekin. Bai, dendak eta detarik, ez da. Eta ez diazu izango lauro gor barruan egin duzuela lo? Ez, banda bat jarri dugu goian. Dendatxo bat ipin duzue? Bai. Eta ondo, gustora. Eta ze asmorekin zatozte? Gaua hemen egin duzu eta orain etapa ikusteko? Hori da, etapa hemen ikusi, hor goian, eta bueno, hori, pizkat, esperientzia. Animatu zein, danak o Euskaltel taldekoak edo... Batez Euskaltel. Eta Euskaldunak bat ere. Durangotik, azkenengo metroak, Tourmaletik gotzen ari zara, nahi dezu laguntzia edo ez, bakarrik? Ez, jodite bakarrik. Jodite edo esaten bezala Bizka dizorrauta. Bai, horrentxe da. Animo. Bueno, merezido. Venga, ba, cuídate. Esperientzi polita. Bai, politia, gogorra baina politia. Sasoian zaude, redio. Bai, hostias. Venga, hortxe da gota. Aupa, animo, bai. Hauxe duzue Tourmaleteko gaina, 2115 metroko garaiera hartzen duen mendatea. Tropela hortik etorreko da, oraindik ordu batzuk gelditzen dira, baina jendea andana bildu da hemen mundua, euskaldunak ez ezik, noski frantsesak, espainiak, italiarrak, Australiatik etorritako jendea, estatu batuarrak, mundua, pausu bat emon alde batera eta hizkuntza bat entzuten da, pausu bat emon beste alde batera eta beste hizkuntza bat entzuten da. Txirrindularitza hainbestetan tamalez ikinduta egon den txirrindularitza handia da eta handien artean turra. Eta orain honetan gaude hemen Gorka, Josu, Andrea eta Imanolekin, ezta? Eta etorri zarete nondik? Elgoibartik. Hemen ikuspegi dotore xamarra rapatu duzu, Primerakua da, gaina ordaindu gabe, Gehiago ezin askatu. Kontaia zuen plana, familian, etorri zarete ikusten dedan ez? Bai, etorri ginean igandian luzera, igaro dituguan 2 egun, da atzo goizian etorri ginean horra, autokarabaniakin, eta gaur goizian ona, lasterketa ikusten dugun da animatzea, euskalduna. Ohitura duzu eturrera etortzeko? Bai. Gustatzen zaizue? Bai, asko. Ze ikusten da, hemen nik izaten nahi naiz mundua ikusten dela. Bueno, nik uste eta hemen gehien bat, karrera bera baino gehiago dela ambientia, ez? Osea, hau, paisai hau, gaina eguraldi honekin eta jendetza hau ikustia hemen, hau da, ezin da ordaindu diruakin. Hau da, gero ez dago futbolik eta alakorik, hau ezin da ordaindu. Ikustea, euskalduna noski bait, baina mundu guztiko jendea, esperientzi handia da baita sementzako. Bai, beraientzako zoragarria da. Gainera txirrindu asko gustatzen zaie, bieri, eta hau da beste era bat, mundua ezagutzeko beste era bat. Eta naturaz gozatzeko, ibiltzeko zuek txirrinduan ibiltzeko aukera izan duzu inguru hauetan? Luzardien eta atzo Tourmaleta. Igo dituzu ja da? Bueno, ja txuleatzekoa, no? Elgoibarrera junda, aizu, nik oiek igota ditut, Bai. Hombre, hori izan beharkoa. Nik ere esango dut, baina nik zutaren artean nik oinez egin ditut, Oinez alde batetik, oinez beste alde batetik. Hori ere bai
meritua du, Ba, ez da gutxi. Bueno, datorren urtean erronka honekin dakau, igotzeko. Bai. Urterako bizkat entrenatu egin beharko da orduan. Bai. Bai, ibiltzen da. Aizu eta gure artean, hor haupa Aimar duzue, baina zein da animatu nahi duzuen txirrendularia? Bueno, hemen Euskaltel animatzea etorriera. Da, bueno, oparitu digute Aimar eta Aimar ere bai, Euskalduna danez, bai. Bai, a ber, gu beti Euskaltelekin gaude. Eta aurten zoritxarrez galdu dugu ekipo erdia, baina, bueno, dabitzen apurreri atope beraiekin. Badu nik susmoa Gorka Izagirrek zerbait egingo duela. Ba, gu ere hortan gaude. Ziur baten bate eskapatuta etortzen dala. Bueno, famili, eskerrik askot, ondo segi. Agur. Azpeitit izatozte? Hori da, bai. Ze planekin etorri zarete zuek? Aita semeek? Aita semeek, bai. Atzo etorri nian, da, bueno, gaur etxera berze joango gara, baina, bueno. Eta hemen toki hartu duzue, noin lo egin duzue? Bizka berago? Hemen iruga kilometroa berago. Hor berago. Hor bizta polotxo daude. Eta non egin duzuelo? Autoan, kanpinean? Autoan torreia eta atzo juntzean iritsi ginen da, bueno. A ver, ama etxean utzi? Ama eta anaia etxean utzi eta hemen gaude. Gure animatzea. Euskal abesti ezagun hori aldatu inbarko dugu, aita semeak turrean daude, ama etxean utzita. Ze plan, kontaia zuen, zein animatu behar duzue? Gorka Izagirre eta Aimar Zubeldia. Bai, topera. Gurea, hombre. Hoitxa euskago, punta puntan da, venga. Ingo dute zerbait. A ver. Turra, txirrendularitza utzaino zerbait gehiago da, ez da hemen bizi den giroa. Bai, hori da, ez da desberdina da, ez da. Hori, ez dakit, futbolean gu ez duen teintzen, baina futbolean bate, ez da kopa izango du, baina gu txirrendularitza eta turra da urteko bidai honena. Bueno, disfrutatu da ondo pasa, Hau paspeiti. Eskerrik asko. Agur. Non izatuzte zuek? Lasarte horiatik. Eta zemu, oinez ikutzen zaituztet, beti gora? Bai, hor erdibidean utzi dugu, bagazen utzi dugu autoa, eta esfortzu egin berdala, beti hemen elkartasuna, ziklistekin. Ohitura duzu eturrera etortzeko? Bai, ia urtero etortzen gara, bai, etapa bat ikustera. Hau berezia da, ez da? Hau, esan zuek, esan. Bai, oso berezia. Zaila da irabazten. Zer nahi duzu, Euskaldun batek irabaztea? Aimar. Gainera. Bueno, orduan Aimar hemendi pasatzean nola animatuko duzue? Aupa Aimar, prestatuta zatozte. Bai, prestatozte, iztarria apurtzeko. Bai. Aizu, eguraldi zoragarriarekin... Oso ondo, dena bikain. Eguraldiak, etaparen rekorridoa berare ona, animoak, giroa, dena dago hemen. Eta zetorri zate, kuadrian? Bai, bueno, familiko eta lagunak era, eta kuadrillatxo baten, bai. Abitaiamentua begian gelditu da gerorako, eta gu hemen disfrutatzera. Bueno, ondo pasa. Eskerrik asko, agur! Maria Jesus, kuadrilla guzti hori zuekin aldao? Bai, hala dao. Bera jintzako aizea pure egiten? Bai, nire bile batxoai. Baskaria prepatzen nahi. Zemat etorri zeate, Maria Jesus? Ba, ez da gizien bagean, 15 bateo, hola etorko ginen. Maria Jesus, zu Aimar Zubeldian ama zara? Bai, hala naiz bai. Oi, semea primeran da bel. Eibil izan da, turretan, urtetan primeran, aurtengoan... Pixka, saldu inda bai. Aurtengoan, ilusioz beterik hemen dauden hainbat euskaldun, haupa Aimarka dabiltzea da. Hori da. Aizu, ama baten arrotasuna, kontaia zu? Ba, arrotasuna ez, aizu. Gure alain saiatu geha behateratzen, eta bere baita bere. Bere lana da, eta ondo egiten nahi da. Bere lana, eta jazta, bai, hori da. Ondo egiten nahi da, apal, beti bezala. Apal, xixirikan, eta hola. Aimarrek ere horrelako puria jate alzituen gaztetan. Ba, asko, horrendik ane bai, Horrendik ane bai. Puria jate itxu bai. Jatun hona izan da. Eta zuek, xemea animatzeaz gain, guzti honetaz disfrutatzea? Hori da, bai. Zuzera, arduraduna, hemen Turmalet eta Pirineo guztietan, denek Aimar Zubeldia ikurra eramatia. Bai. Objektiboek, beak etxikik ezer da, gure animon esker, hau aiden ateatzea. Aizu, Aimar, nik uste kanpotik ikusi da, lotzate xamarra, apal xamarra bada, ez da lotzatuko ez da hainbeste aipa Aimar ikusi da, Ez. Horre laguntza eman behar dira. Horre laguntza eman eta hau aiden pasakoi. Gaur, jota... Baina, atakatu ez dikingo, ingek horra aguantatu eta bale. Ez gehi ez dio eskatzen. Hau guk intxe duen haudek, beha gaur jun da eusteko. Eta aurreko kinaliatu eta hartak gaur gauen pila karratu eta mendik Parisea, txupau. Gaur, zen nahi dugu, honen egin eutzen baldin badu, hori asko da, hori irabaztea da. Amarretan egin bau, kampeon, nun firmatu behar da. Nun firmatu behar da, antxe firmatuko jo. Animoengatik ez da izango bintzat, horri guzti dugu, kuadria handia etorri zeatela. Mazte, ama, urasok, unmek, etxekok. Nahi, ikusten dut. Bai. Beraken jona ez, Joseba.
Hemen errepidean biharrean, eserita kanpotik ikusten lasai xamar urduriago. Bai, ja ikuste du, ja karabanare pasatzen hasi dela eta bastante urduritasun nabarmenten haste dugu. Eta, bueno, gaurko nire teknologia ere punta-puntakoa bat dut, a ber, telebista harrapatze dugu, no? Euskal telebista ez da, harrapatuko dugu, baina, bueno, frantzesako zozo bilatuko. Irudire emato beste. Bai, azken irudik ikusizko nahikoa dugu. Joseba, Aimarrekin hitz egiten duzu ezuek, ez dakit egunero edo tarteka bada ere, ze sentsazio ditu, posik ari da bera? Bai, egia esan, beste urte batzu pasata gero, berriz aurreneko hamarretan ikustia bere burua behantzako nik uste eta urtena izan dela revulsibo bat eta beha dago gozatzen durrakin. Eta gu etorria, Imanolek esan duen bezala, eusteko launtzea ez da gutxita, iten nahi dena. Ez da gutxi, hor honenen artea mantentzia. Bai, azkenian baki guturra zer dan, zenbat sufrimendu, zenbat entrenamendu, zenbat eskatu honek. Eta ama aurrenekoetan itia nik uste gutxien eskutan dola, eta behantzako nik uste garaipen handia izango zela. Makila, ero txiringitua eusten, nik uste zaitu. Bai, aizi handu xamarra atea dugu hain da... Tensore batzuk, baina justu xamar ikusten ditut eta bazpare heldu. Aimarren aita, oain horrela ezagutu zaituzte. Bai, ala esategi, bai. Aimarren aita. No, Aimar, nire semia, ni Aimarren aita. Hoi da, ez da txarra, ez da aita batentzako hori arrotasuna da. Hombre, bai. Posa handia da, gutzak guztia, mundila. Oso da bilda, a ber. Familia aldetik, lagun aldetik, izugarrizko ilusioa ekarri duzu. Polita preparatu dugu, eharra dauta oso guztua, bai. Batxe, Josebakin, anaiakin hitzeiten nahi nintzen, eta Aimar urte asko da txirrendularitzan, tur politak egin ditu, eta nik uste bere ja da... Zaiatu bada gotik, bai, zaiatu bada, fina. Merezi duela holako errekonozimendu bat azkenean. Bai, hombre, zai gutxi hau. Mestinio, sufrimentu gorra ikuste jala, merezi du. Bai, hola, animo pixkat ematia, bai. Txapela kentzeko moduko txirrendularia da. Atako eskau buliak, gaur atako eskau. Bai, ez tarria apurtzeko eta ertorzeate. Animatuko dugu gaur ben. Txian ere sakrifizio asko. Bai, asko, bai. Txirrendulari bat ailegatzeko asko entrenatu behar du. Bai, asko. Egunero, peleatu behar du, zaiatu behar du gotik eta, hola. Hau ere zuentzako errekonozimendua da. Jende guztia hor dauden, euskaldun guztia denak daude. Osa ondile urte asko animan dio mahaina dalaitasun da, hau zehatzeko da, estimatzeko da. Daune mitartian, Dine hori aldetik esatezu duela urte asko ikuinuela Aimar ezagutzeko sortea, txapelak entzeko bezalako txirrendularia ez ezik, txapelak entzeko bezalako mutila dela. Hor zer esan handia izango zenuten gurasoek, koño? Oso fina, bai. Ostekoa da. Bueno, lehen Aitor ikusi dugu lanian, xerpa bezala bizikletakin, oain lasai xamar, ikuste zaitu da Aitor. Bai. Hau da zuen txokoa, Turmalet bestaldian. Hori da. Eta hemen ikusi behar duzu tropela. Bai. Eta beste zure laguna, Juan Mari etorri honea. Juan Mari azkeneko metrotan itota harrapatu dut, Itxota, hilda. Nola esan diazu, jodituta. Jodituta, gogorra da. Bueno, ze planekin etorri zarete, Juan Mari? Betxe baskaldu, ekailo batzuk eta fabada ekarri du, baskaldu lagun batzu datoz, ekin baskaldu da, gero, alba da, elmuga, lamon jiten ikusi. Bueno, ez da txarra. Bai, hoxi da. Gero telebistan, elmuga. Elmuga telebistan ikusi, alba da. Alba da dena egin nahi duzu. Bestela berton pasa begune da, gero Hemen bizi den giru aparta da. Bai. Mundu guztia biltzen da hemen. Bako egunaz da gaur, iez eguraldi eskasa behar zuen, baina gaur izugarri egune da. Bueno, aprobetxoen bida. Bueno, aizu bikote, ondo pasa, eta nik hemen ikusten dut horman edo paretian infinita mutrikuarrok euskaltelekin, eta mutrikuarrak zuet Durangotik etorri bazete, hauek, izan behar dira mutrikuarrak. Egunon, ze moduz? Egunon, ondo. Mainet horia, ja, txapeldunana. Hau, San Pedro txapeldunana, bai. Ez moduz, mutrikutik, etorri zaite ordua. Bai, bestaldetik etorri eta txirindun da, ondo. Zein polita den mutriku, Polita. Guretzako, bai, guretzat onena. Ze planekin etorri zaite, kontatu jazu. Gaur ikusiko dugu hemen, lasai, gero telebistan ikusi horbe partidan da biharko etapa. Biharko etapa ere, bai, jarraitzeko asmoarekin. Biharko etapa eta bai, pixka txirindun ibiliaz, Eta horre pini duzue pankarta eta dena. Bai, animo onbiertzaile, bai, gitxi gelitzaile, baina animo onbiertzaile, bai. Hoi da, gauza gaizki da zenean, orduan atea da. Orduan animo onbiertzaile, gehiago baina, orduan. Non egin duzue zuen txokoa, hementxe edo hemen egin duzuelo? Hementxe botako dugu, bai, hementxe botako dugu. Eta zuk egin duzuelo? Ez, gu bestalde dizan, lamuntzen, bai. Ero, igo eta gu bezala, hori da. Turra berezia da, ez da? Ba, hone beste gaikutu, hau bizin behar da. Ez da bakarrik gaina etortzen dianien korredoriek eta baitxa ere gero jendia eta ambientia eta buena da. Oso ona. Mikel, non dizatozte? Iruñetik. Iruñetik kuadrillan? Bai, labak, torri gara kotxean,
Eta airen egun etorri ginen. Aupa, kaixo! Pinden da bat jarri genunan, eta beste bi hemen, furgonetan. Eta horre egin duzuelo? Bai, bi hemen eta beste bian. Eta oso ongi. Ohitura duzu turrera etortzeko? Ba, txikitan etorri gintzen, baina hauek lehenengo aldia. Lehenengo aldia, eta ze moduz esperientzia? Ongi, oso ongi. Ongi, bai, gustora? oso ongi. Zein animatu behar duzue? Denak? Euskaltelekoak, bai. Guztiak. Bai. Eta nola iten dalo furgoneta, bueno, dotore xamara furgoneta polita duzue? Oso ongi, bai. Ondo, bai. Ke planekin etorri zarete, hemen gaztetxoekin ikusten dut? Bizikletas etorri gara, bi ordutan etorri gara, betik. Eta nahiko ondo, gogorra izan da, baina esan gogorra. Eta non egin duzuelo, hor esan didazue? Denda batean, 2 kilometro berago. Berago, eta ondo? Ondo bai, denda batean, danok. Nigo naz, bizikletan. Zu bizikletan nigo zara? Zer maturtekin? 14. Jo, hori da. Atxean nire aitari. Bai, zein animatu behar duzue, denak? Bai, guzti hori animatu zazue, baina, bueno, hain zuzen ere eskaldunok. Orain honetan erakutsi nahi dizuet, asko eta asko turrera ondo prestatuta etortzen direla Bilboko ura, ez da bakarrik Bilbon eraten, txampan, txin-txin, trebian, magnifik, txampan, hor Bilboko ura, txampan, Bilboko ura, Bilboko ura. Bilbukula! Kaixo, bikote, non dizatozte zuek? Eibartikan. Eibartik. Eibarren txirrindularitza sale asko eta asko dago. Gaztetatikan gainera. Gaztetatik. Ego gogoratzen naiz bai. Eta orain turrera etortzeko ohitura duzue? Bai. Etortzen gara zera, bai. Bueno, orduan denetarik ikusiko zenuten. Denetatik, bai. Euskaldunak irabazten, Euskaldunak galtzen, Euskaldunik ez denetaik. Denetaik, bai. Eta oin da... gelditzen esenak, eskapatzen badi, esan kezea, berutz. 22 urtetan denetarik ikusiko zenuten zaparradak, bai? Bai, oin 2 urte horri binda ze, busti egin da. Baina, bueno, gero... Hori okerro. Bai, baina gero zikatu eta ibili. Bueno, bikote, jarraitu horrela, tortilla pusketa gora jazu, ba ez, hemen. Nahi dozu jatian txedako. Nahi dozue? Atzo inda dago hori, Bueno, frogatu ingo dugu, nola da zure izena? Maria Dolores. Maria Dolores Eibartararen tortilla frogatuko dugu hementxe zuzenian. Bueno, a ver, etxe, lasai, hementxe, puntatxu bat. Hombre, piper da guzti. Bai, zikatu inda, Piper, hau luxua da. Oh, kamarak ez, oean lo induta, nire sofan utzi lotan. Kamarai, urik ez, nire sofan, bueno, ez da haintxarra izan, Baina hori, zoragarria dago. Non dizatoz? Luzan soberetik. Bizikletan? Bizikletan, bai. 2 kilometrotxo gelditzen dira, orain ez zeman amore, ez? Bi hortxe, errebuelta hortxe hortan, ja bi. Bai. Listo. Baina nako, oso nekatuta. Lehertuta. Aupa, Aimar, venga mutila, gaupa, venga, gora! Bizikletan hiltzea, eta, bueno, hau ikusi merra. Orduan hau zuentzako gauza handia da. Urteko honena. Bai, hau urteko honena. Zein animatu behar duzue? Gaur Aimar. Eta euskaltelekoak. Gaina herrian bizi da, usurbildarra izatez, ingurukoa. Bai. Eta euskalterkoak bai. Bai, gorka izagirre da. Toki hon hartu duzu, gailurretik 2 kilometrora. Dena ikusten da mendikan. Dena ikusten, da guraldia lagun gainera. Bai, eskerrak. Bueno, bat disfrutatu egunaz. Agur. Bai. Goizeko 7 atea. Bai. Bueno, goizeko 5 herritan jeiki, baskari egin. Eta etorri. 7 atea, eta mentxe eta gero buelta. Bueno, eta baina azkenengo kilometroak goinez egiten nahi zaete, Bai, karo. A ber, Aimar etortzen den, eta Aimar animatu berda. Bueno, ez da plantxara. Merezi duturrak esfortzu hau. Bai, noski, merezi dula. Eta hor gauza garrantzitu bat egin duzu. Hau, ekarri, guarda sola ekarri. Da, porque hemen bestela guztia joingo digu, da bestela hemen ezin da aguantatu. Merezi du esfortzua, etxeetik irten goizaldian lorikin gabe, honea etorri... Ba, lehenengo aldia etortzea gana da... Lehenengo urteko esperientzia da orduan. Bai, da... ikaragarria. Kriston jende pila, goian kriston jende pila, ambientik... Zakintzea hoi. Ai, hola, erdi mozorro, txirrindularia mozorrotu iteia, ez ezagutzeko, ze moduz? Ondo, bai, lasai launekin. Launekin itzein behakin, bera gelditu gaituz. Ze moduz? Ondo. Disfrutatzen, bestera batean. Bai, baina sufritxe ordez, disfrutatzen. Launa, pixka sufritzen esan du, Bai, nahiko berri da, eta aurreneko aldi etortzen da naunea, eta bai, horrek
animatzen nahi naiz, venga, gutxi gatzen da, eta venga, ja, azkeneko parada txoin dut, eta... Goraino. Bai, a ber, iristen gehan gora. Turra beste ikuspuntu hontatik, zoragarri ikusten bizi den girua. Bai, hombre, beste horzaren barrun, batxeak konturatzen ingurun zen movida joten da, zer, azkenen bakitze berea juten da ez, baina iaz luzardinen izan ginen, da, aurten hemen, da, bueno, usten da giro bolite. Azterketa sartu zadenean burua jaitxita, ez, eta brometako hazi. Ez, bakarrik aurreko kurpiei bidatu eta aldan bilatzen zeitu. Baina somatzen da saleen laguntza, hor zaudenean, nahiz eta nekatu xamar joan, somatzen da. Bai, ambiente hori bai, gertatzen dana da, betik indarrak alintzen dola ez, askotan pena pixkat ematen dizuz, nahi zen duen igual gehiago egin, eta indarrak ez du ematen da, alperri da, ez. Hor, guztua guten zen, pixkat indarra egin da aurreko grupotxo, nahiko gertuz dozenen, orduan bai, animo, baina atzetik dozenen, bai, animatu goi, baina, bueno. Nondik etorri zarete zuek? Gu Ziturkilik, han ingurukoak dira denak, jauna Ziturkil, asteasuko mate bai, eta handi etorri ga. Ondo prestatu eta ikusten zaituzte, oantxe Paskal ordua laizter da... Ba, ebi da, parrilla eta karpa eta garrik jau, eta edari pixkate bai, eta bizikiltakin da ondo etorri ga, bai, uste baino beto, bai. Eta urtero etortzeko ohitura duzu, Andoni? Ba, aspaldin ez gara etorri, baino laun arte nola parrillan aurreneko aldia etortze gala. Baina, jo igual, okoitza be familiekin, o beste baten zeakin launen batekin, nola, bai, etorri zen du ga. Turrak merezi du, Andoni? Bai, metidu, bai. Hemen asko ikusten zaituzte eta haupa Aimar ikurrakin. Bai, Aimar. Hortxe du asmoa, hortxe du itxaropena. Bai, a ber, hortxe agontatu bali maguintzat, ez da gutxi. Andoni, bueltatxo bat egingo dugu zuen etxe hontatik, hemen bertan egin duzuela, esan diazu. Bai, hemen ze batzu jarri jau, pareta batzu jarri jau, da hemen barrun, babesian. Lagunak parrez gaidi, ha? Hore, parra den aldezu, bizitera da parra nata dena. Gaur txintxo. Amai esan, gaur txintxo. Esan, amai, kaixo ama. Egia esan, ama egia esan mar baldin badugu, harrera bikaina egin digute eta txintxo samar dabiltz, Zer aizeate parrian egiten, zein da zukaldaria? Miguel, errezilik etorrik hau, Miguel. Errezilgo fitxajea? Errezilarra, bai, errezilarra. Hantek xun pusketa hori nik uste derreuzain ere baduela. Ahí ba. Andoni hori guretzako, indu nik uste, kiskaldu. Seguru baiet, seguru dutentzako indula. Bai. Errezil, kiskaldutako arenetzako. Segurako aragit jau. Bueno, zer da, zagardua, emutidua, jo, dena izu, no prestatuta, etorzeate. Bueno, hartu lasai. Zagardu trago bat emango dugu, haizu. Oaindik tropela etorri orduko, hau primera bizitzea da, Argi, txadek. Eta bizunetan ibilitzate? Bai, goiztian ibiliga. Lehena goiti bera omentu duzu, hori, berotzeko? Bai, pixa berotzeko. Edo ozteko? Ondo. Eta gero goraka turmaletiko duzu, Bai, gora hio geha eta ondo guztua. Bueno. Haupa Aimar, Haupa Aimar. Importante. Bueno, ea zerbait dut. Aizu, zuez jarraitu, humore aldarte honekin, eta eskerrik asko. Bai, zuei. Ondo bukatu eguna. Berdin. Eskerrik asko. C'est pas grave, bonne journée. Salut. Ba, ikusten nahi zaten kuadrilla hau, Bizkai aldetik etorritakoa dira, nondik, hain zuzen ere? Ni erratikoa, eta handik basaurikoa tire. Basaurikoak. San Miguelekoa. San Miguel ez da basauri. Bai, ez da basauri ez. Pentsio txikotala daukagu, bai. Hemen turrean entzuten dienak, Eta noiz etorri zineten? Atxo arrasti, Atxo gabaldeak edo, sortxietan edo. Aizu, eta hemen primerako palkua aurkitu duzu. Hombre, eta desmontaitu guleko apurbet, Zaukio ondio bandiaua. Ondio haua. Eta beta goian dago. Atondik autokarabanea, sondik piju jatirez. Ya otro nivel. Batzuk autokarabana egin dute. Horri pai. Eta zuek? Gu ez teko dirurik. Gu ementina kampaina eta listo. Hor da zuen furgoneta. Epoka hor. Pitu beti gurekin. Gure laguna, Atletikoko partiduan hil zuten mutila. Eta haupa Aimar baita ere. Bai. Hondik emondozko, Hau etxaketuru egara. Horrik emondozko. Zein animatzera etorri zarete, etxetik? Euskaldunek, danak. Claro. Paskaldu aldeu. Bueno, gure usapurbet. Hombre, banda eta beharra, Nik dena ibai itzate jota, Eta zagardua. Zagardua, bai. Noizu da, zagardua. Hombre. Ohitura duzu eturria etortzeko?
Ni inoiz etorri nez, ja da 3. aldia. Eta ondo, gustura. Ba, gustura, hemen ostera gaminta da beti. Tan euskaldun edan ja betikoa. Mundua ikusten da hemen. Hombre. Euskaldunak ez ezik hemen mundua ikusten da. Gauean izilune totala, baina... Gero eguna argitzea duan. Bai. Igual onduan duzu alemana, australiara. Hemetik pasatzen dute, guztiko neska, beka hauen die. Neskatxean deku, oseak izin dugu inberbazko, deze. Baina nire nintzera ineskei buruz, baita mutilo, gizonezkoak, eta bizikletan ibili zeate edo, Bai, atxo, ginen, bai. Normaletik guzu, orduan sasoian zaudete. Bai, ondo, bai. Bueno, logero gauean, zerbeza pizka bat, eta orain, ondo, gustu. Hori rekuperatzeko. Bai. Ja, edan, danetarik dugu. Bueno, eta orain animatu. Barik, menos esto, todo. Aizu, bueno, Bizkaitarra izatea Bilbo inguruko arratikoa nahi duzun tokikoa, baina turrera etorri eta hori egizke artista Danda xinde. Noizbait, deskantatu egin Deskatxean deku, osake. Noizbait deskantatu egin behar da. Bai. Beti eizan ezin da, ibili. Bai. Bueno, laukote. Vale, ondo ibili, Jarraitu more honekin, eskerrik asko. Hemen dau, sobra. Bueno, igual, torko geha postre inguruan. Venga, Mila esker. Arrosak arantzak dauzka, berriko igandea. Gasteiz martxoak 3an, asko dira historian dauden pasartegilunak, bizirauten alegintzen, identitate ukatuak. Herrialde katalanak, Galizia, Andaluzia, Irlanda eta Eskozia, Bretaña, Gales herria, Sahara edo Sardina, Kurdistan eta Korsika. Hor! Lasterketa buruan dauden txirrindulariak, oien artean gureak! Hor! Venga mutilak! Eman! Hau da txirrindularitzaren pasioa, jaun Andreok! Venga! Euskaltelko beste txirrindulari bat! Zaleen laguntzarekin turmaleteko maldak igotzen. Hau da, pasioa, jaun Andreok. Eta orain tropela. Venga, hoy pasata ya porque Eta orain ikusiko dugu ailegatzen aurtengo turreko tropel nagusia turmaleten gora. Hortxe datoz gure mutilak, hortxe dator Raimar, hortxe dator Gorka Izagirre, eta gure animoa jasoko dituzte. Venga mutilak, venga gora, aupa! Aupa Aimar! Venga Aimar, aupa Aimar! Aupa Gorka! Venga mutilak, venga Gorka, aupa! Horixe da, jaun Andreok, txirrindularitzaren festa, ilusioa, pasioa, hainbestetan zikindua izan den txirrindularitza bizirik dago eta turra handia da. Zer gertatuko den lasterketan, asteazkenean, ostegunean guk ez dakigu horretarako, ETV baten baduzue, Pedro Mario Goikoetxea eta Xabier Rusabaiaga turra zuzenean zuen etxera eramaten. Guk hemen bizi den pasioa, euskaldunen iritziak eta irudiak, hoiesek erakutsi nahi izan dizkizuegu. Eta egun hauetan jasotako, irudi polita hauekin bukatuko dugu. Aio, ondo ibili! Coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who
ostras, gure apostu da. Bueno, orain honetan ezin izan da izan, baina txapeldunek ez dute beti irabazi behar handiak izateko. Urren arte, adiorik ez.